lanian txinaz eta nizara, eta algun ekitzarra gara. gaur azalduko zuegu garraitzia Eta izuntza onartzia. Lehenengo garraitzia eta kontzuren. Garraitzia antxinean hori enterrake dute. Gaixo zeua zanan, zeuaz sospitzari desmediku. Orduan bertara erupeutzen bertan enterrake dutzen. Jarabera alda, zurik pasko dago, aldalako duan, ez da bakarrik nire. Hor dago, galeko bat honezta ikusten baina, Maria bera donian aldakara. Zaturik pasko dago bertalekuan. eta nik hona azalduko zuete izuntza ondartzia. Izuntza ondartzia aukeratu dugu zagutzako oso politxa da eta oso ondo pasateu zeba launak eta aitorten gara, hemen bastantzeu, helaua txaten dugu, baina gara bero bagara, eta bebai, launakin, hemen gelditzen gara eta ero kezan gara joan helauak erosten, edo askatzen. Bai, eta hor, izan dut hemen ondartzari piztira emotetzena hau ez dela. Hemen ikutzen elekitxora, hemen hotelian alojada. Hori daukola ondartzari piztira eta indiek. Eta hori hotela zirken dintzena. Eta espero guzta izena gure azalpena. Agur! Eta etortzen pasari elekitxora turismo asko dago. Eta Udan gehitzena. ja, zeba neguan txakurrak egoten dira bakarrik. Zixaitzen.